Kaixo lagunok, gu Endika eta Gari gara. Estralurtar paregabe gara, eta Artizarrean bizi gara. Lagun batzuk ditugu lurra planetan eta beti izan dugu jakin minango egoerataz. Beraz, lurrera guaz, jiha! Lurrean daude, baina nola sortu zen hau dena? Guazen denboraren makinan deskubritzera. Bat bi hiru lau goazen. Ai, betika lertzera doa, zuten ari da pixkanaka! Zergatik dago lurra guztiaren inguruan orbitatzen, ez dut piperrik ulertzen. Lasai, eguzkizpiak ematen duten aldean egunata, eta bestean gaua. Hei lagun, lurra duker eta birak ikusten da, zergaitik, hau aztertu beharra dago. Nik azaldoko dizut, lurra eguzkiari binakari da. Bira oso egiteko 375 egun eta 6 ordu behar ditu. Lurra baita ere inklinatuta dago, 23 gradu. Horregatik munduko hemisferio bakoitzan ez daude urtaro berdinean. Aiba, ilargia, zergaitik mugitzen da. Ilargia mugitzen ari denez, eguzkiak ilargiaren zati bati ematen dio. Horrela gertatzen dira, hil gora, hil bera, hil berria eta hil betea, ezta? Bai, Eta mareak nola? mareak 4 aldiz gertatzen dira, 6 orduko tartare. Hau gertatzen da, eguzki eta ilargiaren erakarpen indarragatik. Hau oso ondo ikasi dut. Eta marea hilak eta biziak ditugu. Ze polita, hiru astroak lerratzen dira. Ai, beti bezala, orain azalduko dizut, bi eklipse mota haude. Zein dira bi eklipse horiek eta nolakoak? Ilargi eklipsea sortzen da lurrak ilargia estaltzen duenean, eta eguzki eklipsea sortzen da ilargiak eguzkia estaltzen duenean. Ala, ze interesgarria. Eta gizaki batzuk itxu geratu direla eklipsea protekzio gabe ikustagatik? Noiz pentsatu duzu lurrean salto egin eta zergaitik bueltatzen garen berriz lurrera? Baina hori lurrean bakarrik gertatzen da, goazen ilargira estartzera. Arrandiko da, saltak askoz ere handiagoa dira hemen eta harinagoa naiz. Gravitazioa motel, geroz eta masa handiagoa eduki, astroak erakarpen indarra handiagoa da, eta astroak txikiagoa badu gutxiago. Espaziontzi elefante, zer da hau? Satelite bat da. Sateliteak planetan biraka dauden gorputzak dira, eta bi satelite mota daude. Bat naturala ez duena kutsatzen eta artifiziala kutsatzen duena. Satelite hau artifiziala da. Beraz, kutsatzen du eta zabor espaziala sortzen du. Zerroki orain badekit, goazen bidea jarraitzera, jiha! Ikusi garizte gaizki dagoen eguzki sistema. Bai, zuntxitzen ari dira! Ikusi, zer da lurrera? Espaziontziak eta satelite artifiziala dira. Nora diri erortzen? Nemo puntura. Nemo puntura? Bai, baina ez pelikulakoa. Nemo puntua lur planetako kontinentetik urrutien dagoen puntua da, eta espaziontzi eta satelitak horren erortzen ditu. Zer da zabor guzti hau? Zabor espaziala da! Zer da zergaitik dago horren beste zabor? Zabor espaziala eta Kessler efektua gaitik da. Hau da, bi zaborrek elkarren artean talka egiten eta zabor gehiago sortzen dutenean. Orain bai, goazen lurrera! Non bizi da gure laguna? Horian bizi dira Euskal Herrian. Eta nola jakingo dugu nun nagoen? Jesus motel, horretarako dago geolokalizazioa. Geolokalizazioa edozer gauzaren kokapena jakiteko erabiltzen den gailua da. Hainbat alderdi hartzen ditu kontuan. Latitudea, altitudea, longitudea eta ekuatorea zehazki. Bagoazen eroitzera. Begira, kontsumo izugarria dago! Bai, errazten duzu, gainera gabonak izan da. Goazen ondorioztatzera! Badakizu zer den aztarna ekologikoa? Bai, aztarna ekologikoa gure kontsumo maila mantentzeko eta sortzen ditugun hondakinak desagertarazteko erabiltzen dugun planetaren azalera da. GHA erabiltzen da neurtzeko GHA bat 10.000 metro karratu lurremankor. Orain esan didazudan nola den herrialde baten aztarna ekologikoa, badakizu nola den pertsona bakoitzarena. Bai, badakit, adibide bezala pertsonari hartuko dugu. Bere aztarna ekologikoa lortzeko herrialdeko aztarna ekologikoa herrialdearen biztanleriari zatitu behar diozu. Ala, goazen Amazoniara. Begira, Amazonia nago. Eta nola neurtuko dut azalera? Ez dakizu, orain azalduko dut. Bioahalmena. Lurremankorraren azalera neurtzen du, eta bioahalmena biztanleko biztanle bakoitzari dagokion lurremankorra da. Orduan, geroz eta lurremankor gehiago, denontzat hobeago da. Hauxe da! Begira, bi pertsona han daude ikusten aldituzu? Bai, baina desberdintasun bat dago bien artean. Neskatxoa xahutzen ari da mugikor berri bat erosten ez duenean behar, baina mutikoak bakarrik bere beharrak asetzeko erosten ari da. Egia, ez dut ikusi hori. Ba, optikara joan behar duzu. Zemak hauze interesgarri ikasitugun, ezta? Bai, oso interesgarriak denak. Baina ez hauze iruditzen lurra oso egoera txarrean dagoela lagun. Bai, egitan konpondu beharra dago. Bueno, gogore planetara goaz, plazera izan da lagunak. Baina gogoratu, planeta bakarra dugu eta ondo zaindu. Agur!
Under the sea. Under the sea. Life could be joyful. I don't know the song. Noiz pentsatu duzu salto egin eta zergaiti bueltatzen garen berriz lurrera. Baina hori aztertu beharra dago! El pecho tapizu. Gracias, gracias por la vida. Con ella puedo compartir y ser feliz con mi familia.